Kaixo, egunon ikasleo, gaur ikusiko dugu probabilitate balintzatua, ebakidara gertaeraren probabilitatea eta kontingentzi taulak. Eta horretarako adibide bat ikusiko dugu. Adibidez, kafetegi batean 12 gizon eta 10 emakume daude. Hauetatik, 7 gizon eta 4 emakume kafea hartzen ari dira. Bueno, horrelako problema bat daukagunean, erabiliko dugu kontingentzia taulak deitutakoak. Eta hemen antolatuko ditugu dauzkagun gizonak, emakumeak eta kafea hartzearena. Bai? Jarriko dugu zutabean gizonak eta emakumeak, eta lerroetan adibidez, kafea hartzea eta kafea ez hartzea. Beti kontingentzia tauletan jarri behar dugu. Adibidez, magnitude bat, gizona eta horren kontrakoa dena, bai? Gizona kontrakoa da emakumea izatea eta kafea hartzea kontrakoa da kafea ez hartzea, bai? Orduan orain antolatuko dugu. Eta bueno, hemen dauzkagu guztira, batzeko guztira zenbat dauden. Bueno, kafetegi batean 12 gizon eta 10 emakume daude. Beraz, guztira 12 gizon daude eta 10 emakume daude guztira. Bai? Hauetatik, 7 gizon kafea hartzen ari dira. Beraz, 12 hauetatik, hemen jarriko dugu, 7 gizon ari direla kafea hartzen. Eta, enuntziatuak esaten digu, 4 emakume kafea hartzen ari dira. Beraz, 10 emakume hauetatik, 4 kafea hartzen ari dira, bai? Emakumeak direlako. Beraz, beteta daukagu oraindik, hau, eta hau. Baina orain beste zutabe guztiak bete ditzazkegu. Adibidez, hemen jarri badugu 7, 12 arte, orduan, 5 gizonezko ez daude kafea hartzen. Hemen jarri badugu 4 emakume kafea hartzen ari direla eta 10 emakume badira, kafea hartzen ari ez direnak dira 6, bai? 4 eta 6, 10 direlako, bai? 7 eta 5, 12, 4 eta 6, 10. Beraz hemen, 7 eta 4, beteko genuke 11 guztira hemen, kafea hartzen ari direnak, eta 5 gehi 6, 11 kafea ez dira hartzen ari, bai? Guztira izango dira 11 gehi 11, 22, edo 12, eta 10, 22, bai? Orduan, kontingentzia taula hau izanik, egin ditzazkegu galdera desberdinak. Adibidez, lehenengo ingo dugu errezena, gertaera simpleen probabilitatea. Adibidez, galdetzen badugu, zein da probabilitatea kafea hartzen ari direnena, argi dago, izango direla, hemen ikusita, kafea hartzen ari direnak, 11 zenbatetik 22tik, beraz, probabilitatea da 11 zati 22. Zein da probabilitatea kafea hartzen ez direnena? Ikusten dugu kontingentzi taula, dira kafea hartzen ari direnak 11 zati 22. Bai? Galdetzen badugu zein da probabilitatea gizona izatearena. Ikusten badugu hemen, gizona izatearena probabilitatea da 12 22tik. Zein da probabilitatea emakumea izatearena? Ikusten badugu taulan, emakume izatearena dira 10, emakume guztira zati 22tik, pertsonetatik. Bai? Orain adibidez, ebakidura gertaeren probabilitatea. Hau da, gertaera konposatuen probabilitatea. Adibidez, galdetzen badugu zein da kafea hartu eta gizona izatearen probabilitatea, ikusten badugu taulan, kafea eta gizona
izatearen probabilitatea da 7 zati 22. Bai? Zein da kafea hartu eta emakumea izatearen probabilitatea? Ba, ikusten badugu kontingentien taulan, emakumea eta kafea hartzarena 4 zati 22. Zein da kafea ez hartu eta gizona izatearen probabilitatea? Ikusten badugu taulan, kafea ez hartu eta gizona izatearen probabilitatea da 5 zati 22 pertsonetatik. Bai? Eta kafea ez hartu eta emakumea izatearena, orduan da 6 zati 22 pertsonetatik. Bai? Horiek dira, ebakidura gertaeren probabilitateak. Bai? Gertaera bat baino gehiago ditugulako eta daukagulako eta zeinu hau. Bale? Eta orain, dauzkagu probabilitate baldintzatuak. Baldintzatuak esan nahi du gertaera bat izateagatik gertaera hori izateko probabilitatea, bai? Horregatik adierazten da horrelako lerro bat, bai? Orain ikusiko dugu argi zer den hau, probabilitate baldintzatua. Zein da gizona izanagatik edo izateagatik gizona dela jakinda kafea hartzeko probabilitatea. Gizona dela jakinda, hau da, 12 hauetatik, 12 gizona hauetatik, kafea hartzarena, ba 7. Hau da, 7 zati 12, 12 gizonetatik 7, bai? Da murriztea pizkat eremua, bai? Lehen zen zati 22, baina orain da zati 12, hartzen ari garelako, mugatzen ari garelako gizonetara, bale? 12 horiek, bale? Zein da emakumea dela jakinda kafea hartzearen probabilitatea? Ba, emakumea dela jakinda 10 hauetatik 4 kafea hartzen ari dira. Beraz, probabilitate baldintzatori izango da 4 zati 10, bai? Gertaera honen menpe dago emakume izateagatik kafea hartzarena, bale? Horren menpe dago. Aurrekoetan ez dago edozerren menpe. Hurrengoa, kafea hartzeagatik gizona, hau da, kafea hartzen duela jakinda, gizona izatearen probabilitatea. Kafea hartzen duela jakinda, 11 hauetatik 7 gizona dira. Beraz, 7 zati 11. Bai? Beste bat, kafea hartzen duela jakinda, emakumea izateko probabilitatea. Hau da, kafea hartzen duela jakinda, 11 hauetatik 4 emakumeak dira. Beraz, 4 zati 11. Eta hemen dauzkagu beste batzuk, adibidez. Gizona dela jakinda, kafea ez hartzeko probabilitatea. Hau da, gizona dela jakinda, kafea ez hartzaren probabilitatea. 5 zati 12. 5 zati 12. Edo, kafea ez hartzeagatik, emakumea izateko probabilitatea. Kafea ez hartzeagatik, 11 hauetatik, 6 emakumeak dira, hau da, 6 zati 11. Emakumea dela jakinda, kafea ez hartzeko probabilitatea. Emakumea dela jakinda, 10 dira emakumeak, horietatik 6 ez dute kafea hartu. Beraz, probabilitatea da 6 zati 10. Eta bukatzeko, kafea ez hartzeagatik, gizona izateko probabilitatea. Hau da, kafea ez hartzeagatik, 11 hauetatik, gizonak 5 dira. Beraz, probabilitatea da 5 zati 11. Bai? Ba, hau da, probabilitate baldintzatua ebakidura gertaeraren probabilitatea eta kontingentzia taulei buruz jakin behar dezutena.